Zinemaldia gaur amaituko da, baina euskal sortzaileek jarraitzen dute lanean, etorkizunari begira. Gurekin daukago Ander Iriarte, Zinemaldi honetan lan bat aurkeztu duena eta beste bat prestatzen ari dena. Konta iguzu, azteko zein izan den lau haizetara saio horretan aurkeztu duzuen lan hori. Eta ongi etorri. Kaixo, ezkerrik asko honen bitartzen. Bai, bueno, aurten aurkeztu dugun proiektua, Del Fuego al Hielo deitzen da. Eta Pedro Cifuentes eskaladoren inguruko Pedro Cifuentesen historia kontatzen du eta nola egitera doan Argentinan Fitzroy Travesia bera bakarrik. Bera bomberoa da eta 30 urterekin atentatuko Madrileko atentatuen ostean trauma batik edo hasi zen eskalatzen eta pixkanaka hasi zen bihurtzen eliteko eskaladorea, izan zen Piolet de Ororako nominatua. Eta gero eta eskalada handiagoak egiten hasi zen, eta kriston rekonozitzen. Beak, bueno, kirola egiten zuen, hori da, bomberoa zen, beraz bazukan bere prestakuntza, eta hori da, traumari, eriotzari, nolabait eriotza ikusi zuen, geratu zen traumatizatua bezala, eta bueno, bere lankide batzuk erabakizuten, hori bez familia bat eukitzea, eta berak erabazi zuen eliteko alpinismo egiten hastea. Gaur egun neurtzen da Alex Honnold eta munduko eskaladore hoberenekin, izan zen hori da, Piolet de Oroko kandidatua, eta orain egin nahi du, ba munduan geratzen den azkeneko reto handienetako bat, dala Fitzroyeko horma osoa 40 egunetan bera bakarrik egitea. Dala 13 urte prestatzen, ezaguna izan zen orain dela 2 urte egontzalako reskate bat, han Argentinan, 3 pertsona hil ziren, eta bera ba, bombero bezala eta alpinista bezala reskaten hartu zuen parte, berarekin ziroan kidea erori zen amildegitika, reskatatu behar izan zuten, bueno, ikustuzun bezala, eliteko eskalada eta arriskua. Baina gero bera, pertsona bezala eroso interesantea da, zeren dauka eskaladekin egindu alanolako bizitzarekiko filosofia bat. Eta bueno, kusaiatuko gara bera eta bere lagunen bitartean ezagutzen eta akompainatzen abentura hortan. Eta atzo aurkeztu genuen foroa, harrera ona eduki zuen, eta bueno, bere bidea egiten hastea espero dugu beste proiektuarekin, orain dela 3 urte aurkeztu genuen, lau haizetara aurkeztu genuen beste proiektuarekin, amaitzen ari garen bezala. Lau haizetara saia, foro hau, da proiektu berriak martxan jartzeko, finantzaketa lortzeko, nagusiki. A ber, argi dago, Zinemaldia da, Donostiko Zinemaldia, munduko zinemaldi garrantzitsunetako bat, mundu osoko produktore eta komisien editorrak etortzen dira, eta badago foro bat, Ibaiak antolatuta, lau haizetara deitzen dena. Ibaia dela produktoren elkartea. Hori da, produktoren elkartea antolatuta, eta horre ematen digute erakusleio bat, hautatzen dituzte 12 proiektu, eta ematen digute erakusleio bat, gure proiektua aurkezteko, ez euskaldunak, ez dire Ibaiako proiektuak, dira mundu osotikan, Japonetik, Ameriketatik, Europatik etorritako proiektuak, egiten dugu pitxin bat komision editorren aurrean. Pitxin, ez dakien erantzat, da zure proiektuaren aurkezpena, pixkata saltzea, irudiekin, bueno, bakoitzak alduen moduan aurkeztea, saltzea. Ikastolan eskolan esatezi duten bezala, bai. Saltzea, kontua, bai, saltzea. Azken esatezi duten ikastolan bezala, aurkeztu zure gaia, azkazuz azki minutu, eta hori behar duzu. Eta zemuz guntzan, pitxina. Ondo, ondo, aurten inglesez egin behar izan dugu dena, zeren normalen itzultzaileak ematen digute. Ez da berdina inglesez maneiatzea hitz egiteko gola, edo pitxin bat egitea munduko telebista Al Jazeera, Suizako telebista, Irlandakoa eta denen aurrean. Baina, bueno, ematen duenez ulertu ziguten, zik, azentu ez dako horren txerra. Eta ondo, eta harrera hona ukizuen, eta gero one-to-one-ak egoten dira. Hau da, gustatzen zaien komision editorrak eskatzen dute zurekin hitzordu bat, eta hor daukazu aukera ja banaka proiektu aurkezteko. Eta ondo, arrela hona aukien. Eta izan duzu one-to-one bai, izan ditugu gureak, baina horrein gozatzen. Ez aipatzea. Orduan, duela 3 urte, foro berdinean aurkeztu zenuten beste lan bat. Hori da. Orain martxan jarriko duzuena. Hori da, deitzen da... Martxan zenet egiten, ja. Gazteleraz deitzen da el sonido del crack. Euskeraz oraindikan onomatopeiari ez dugu aurkitu hitzegokia, zart edo crack edo euskaltzen diarekin hitzein beharko dugu. Baina bai, aurkeztu genuen, da Pako Etxeberriak eta bere lantaldeak atera zuten torturen informearen inguruko dokumentala. Lau urtegoaz lanean, proiektuenekin, eta bere garaian lau haizetaran saritu izan zen Freeline sariarekin. Eta ez fikziozko lan bada, ez da? Ez fikziozko lan bada.
Eta bueno, askotan ikusi ditugu dokumental asko torturaren inguruan zentratzen direla torturatuetan. Bai. Eta kontatzen dituzte bere kasuan, orain daukago ere non dago Mikel dokumentala. Bai, galdetu ikusi duzu? Ez dut ikusi, ez dut gogoa azkat, ez zine sarrera geratu, baina kriston, bueno. Aspalditik ez dut ditut merinotarrak. Oso oso gomendagarria. Eta gogo asko azkat ikusteko. Eta bueno, ba, gure dokumentalak berezi egin nahi duena da, ez duela zentratu nahi torturatuen kasu konkretuan, baizik eta investigatzaileetan. Zeren, balidatu nahi dut, bai Pakok eta bai Olatzek eta bai bere lantaldeak egin duten lana, balidatzeko lan horren emaitzak. Zeren, emaitza dira oso beldurgarriak. Tortura ez da izan bi katuri egindako gauza bat, baizik eta izan da nolabait sektore konkretu bati sistematikoki egina. Eta nik uste nuen Euskal Herrian gertatutakoa zala zerbait eszepzionala munduan. Baina ez da. Okzidente guztian egiten da hau. Torturak evoluzionatu du zerbait fisikotik, markak usten zituen zerbaitetik, zerbait psikologikora. Eta gaur egun gizarte okerragoa den kaltea egiten duena. Sekuela asko okerragoak uzten dituenak. Eta hori ulertzeko ez da bakarrik kontakizunean geratu behar, baizik eta kontakizun hori irakurtzen jakin behar da. Eta hortarako daude antropologoak, hortarako daude psikologoak, hortarako daude mediku forenseak. Orduan beraien jarraipena egiten ulertu nahi dut hemen gertatu dana. Zeren oso larria da. Uhum. Eta zuri personalki ere ikutzen dizunek, noski? Bueno, nik guztionen hasiera, hau da nik eukin nuen suertea, eukin nuela gonbitea proiektuaren aurkezpenerako. Eta bueno, joan nintzanean, diskurso ezberdinen artean, batek unkitu nintuen, Pau Perezena, zenetan hasi zen esplikatzen, bere burua torturatzutat ez daukaten torturatuen psikologia. Eta gero hasi zen esplikatzen zertzan tortura. Ukazio puntu bat duela. Ezakintza bera, eta horre generatzen duen trauma. Kontua horrena da, nola lotu duen dik. Nik, bueno, nire aitaren biografi irakurrien auka. Eta, bueno, asko bezala, txilotuak izan ziren, bere garaian. Eta pasatzituzten egun batzuk komisaldegien. Baina noski, nik tortura identifikatzen duen beso hautsi batekin, gorpu berre batekin, kaso oso, grabe eta fisikoekin. Pero bere garaian oso ondo grabatua geratu zitzaidan deskribapena, zuraita dalako eta irakurtzen duzulako, kosmisaldian pasatu zena. Eta batean, hasi zen hitz egiten prozedimendu psikologikoen inguruan. Hitz egiten ondoren etorri daiteken torturari buruzko mehatxua, ez lo uste egitearena, identitatea atakatzearena, eta hasi nintzen pentsatzen, ui, horrei bi ezagun egiten zait. Irakurri nuen, ez da nuen, deskripzioa sartzen da. Eta itari galdetu nion, eta, zu torturatu izan zean? Esan zean, ez. Ja, fiziko, ki etzalako torturatu? Bueno, kolpeak eta jaso zitun, baina berak tortura beste leku batean zeukan. Eta baten hasi nintzen esaten, ostras, ba egien bai. Eta nahi eta balin bada, zen gehiago ez. Eta gero gainea dagoia beste puntu grabe bat, zeinetan tortura psikologikoaren bidez, lortu ezakete zu sinatzea, nahi, zu nahi ez duzuna, eta ateratzen zara marka fiziko gabe. Eta zer esaten diozu zure lagunei? Zer esaten duzu zure inguruan, zure militantzean, firmatu zenuela eta ez daukazu eskua besoa utxiarena. Zeren besoa utxi diotena edo markak utzi diotenak beti dauka hori, esateko, bitu hau egin ziaten, hau egin erazteko. Baina psikologikoa sufritu duenak ez. Noski. Eta gure itziarren semearen mentalidade horretan zaila da, imaginatzea edo nork. Sekura fizikorik gabe, sinatu dezakela egia ez den zerbait, ez? Bai, eta horrek inguruan usten duen ondamendia. Zeren, persona bat txikitzen duzunean ez duzu persona bakarrikan txikitzen. Txikitzen duzu bera eta bere ingurumena. Zeren, persona hori da lagun bat zuen zentro bat, da familia bateko kide, da mugimendu baten parte hartzaile, orduan ez dakit egiten orain dikan dimensionatzen 50 urtetan hemen torturak utzi duen sekuela reala. Sekuela soziala. Eta hortaz hitz egin nahi dut pixka bat dokumentalean, zeren ez dakitzen dimensio daukan, nik ez dakit dimensionatzen hori txe bertan. Noski. Finantzak eta bila zabiltzate orain. Bai. Eta, bueno, lehen dikan ere izango zenuten zerbait, ez? Bai, bueno, proiektuak gaur egun, dauka, bueno, aztu zeite esatea, proiektuak ez dala bakarrikan mirokutanaren produzio bat, baizik eta iruzoinekin koproduzitzen dugu, eta baita ere gazti biltza filmarekin.
Eta bueno, badaukagu Frantzian lortu dugu Akitaniakoa, kanaldudarekin ere badaukagu lortua eta Euskal Herrian badaukagu Eusko Gobernuaren laguntza. Baina, bueno, dakizuenez, ba, proiektuak osatu egin behar dira, eta finantzaketa guzti hori bukatzeko, amaitzeko, eta bere filmak eta bermetzeko, ba, orain crowdfunding bat hasiko dugu urriaren 8an. Mm-hmm. Bueno, non dago Mikel, Txaberrena eta crowdfunding bitartez ere finantzatu zen. Camino Longe. Bai, bueno, Camino Longe, ez bari manago ekibogatzen ere bai, non dago Mikel ere bai. Bai, hori ez dakit, baina... Bai. Esan behar duen, bueno, ba, bai, insumisoerena ere bai. Mm, bueno, bi urte, bai. Ba, bai, argirago badago dela, nik ustut gaur egun etorkizunean beti diskursoak anitzak izan behar dira. Nik uste dut eskubide guztia daukatela, padri egiteko, behar dala, ondo filmatuko dala, egongo direla beste pelikula asko, egongo direla diskurso askorekin, baina bueno, argi dago batzuk izango direla diru askorekin egindakoak, eta besteak ba, herri indarrarekin egindakoak edo moduren batean. Eta bueno, ba, guk ere horrela aterako dugu, baina bueno, beti da politia ere pentsatzea gauzak herriak bultzatuta bat ez egiala, ez? Noski. Ba, bueno, ba, zorte hon, Ander, Iriarte, eta zema denbora, egongo zate orain errodatzen eta honekin lanean ja irudiak lortzen? Bueno, 5 urteko az preprodukzio egiten, luzea izan da eta ez da erresa izan, asko irakurri beharra zegoen, ulertu eta konbentzitu, orain preprodukzioan gaude, ezin dut esan zehazki noiz hasiko den filmak eta oraindik ez dakigulako, baina nik espero dut urrengo urteko lehenengo hiruhilabetean edo izatea, hilabete inguru edo la filmatuko dugu. Eta bueno, orain kanpaina izango da 40 egunekoa. Ba, zuzentzen ez kamera esateko beharko zaituzu egula, gainera Gipuzkoa babestua da laguntza, beraz jartzen zuen euro bakoitzak bikoitza balioko du. Mm-hmm. Eta hori da. Bueno, ba zorte hon. Eskerrik asko.